Bat. No, kaso lagunok, irrien lagunak klubaren izenean itzaiten dizuet, datorren iraiaren 22an Lazkaon festa antolatuko dugu, bizipoza auzolanaren festa, eta bertara gonbiatu nahi zaituztegu. Esan, orain hausnarketa prozesu batean gaudela, orain dela 3 urte hasi ginen elkartasunari toki garrantzitsu bat emanez gure klubean, eta poliki-poliki pentsatu dugu elkartasuna, norabide zuzen batean doan zerbait baino, badala zer denok konpartitzen dugun helburu bat, ez? Bizipoza auzolanean egina. Deno daukago tokilla, jaiotzen garenetik, biltzen garen arte, bertan parte hartzeko. Deno dauzagulako gaitasunak eta gabeziak. Eta bizkarra emanen ez elkarri, deno gelbarri. Beraz, bolondresareare martxan jarriko dugu denborarekin, deno daukagu zerbait eskaintzeko, ba, gizarte emozionalki osasuntxu bat lortu alizateko. Euskal Herri bat sortzeko. Beraz, atoste 22an Lazkaora eta urrabeiare elkarrekusiko dugu. Adio.